Bai, Elisabet, festival hori zer da? Beraz, hitz laburrez, festival musikala da, festival euskalduna. 22.000 pertsona biltzen dituenak 3 egunez, eta elkartasunez egindako proiektu bat, gazteak egindako proiektu bat, Ipar Euskal Herrialdean, Barnekaldean bereziki. Eta baditu 15 urte proiektu hori bizi dela. Zer da festivalaren filosofia? Festival alternatiboa da. Bai sozial mailan, bai euskararen erabilpenari buruz, bai ekologia mailan, bai ekonomia mailan. Beraz, eskaintza kultural hori jan dezakegu bi dimentsio bat direla, modernoak, musika elektronikoa bezala, eta tradizionalak, eta euskaldunak ala atzegitarrak. Festivala da zinez gaztean proba bat, gazteak egiten aluten proba bat iparraldean, oinu hor girela eta bizi girela.